Bueno, bakizue, basu jakingo zuen arrozek oso, 31.000 eurua dela esan dut, eta oso gara zabala du, eta azken aldian egiten duena da, nolabait Balzaquek egiten duena baita egin zuena, eta bere novela diferenteak sailkatu atal diferentetan, ez? Eta azkeneko hauek, bere azkeneko novelak oraindik ez dituen sailkatu inolako ataletan, azkenekoak dira Everyman, Indignation, Me choque que de suminez, bezala itzuli zuena Nagore Tolosak, The Hamblin eta orain Nemesis. Eta azken horiek orain arte zituen sailkatu inongo sailkapenetan, baina azkeneko hau atera ondoren, Nemesis atera ondoren, sailkatu ditu azken hauek Nemesis izeneko sailean, Nemesis short novel, hau da, novela laburrak edo direna. Eta azkeneko hauek egia esaneko novela laburra dira, hau da guztietan duzena, labur agian ez da, baina, ez da novela luze horietako bat. Beraz, horiek sartu ditu Nemesis. Eta gehienak, aurreko liburu hauek irakurri badituzue, adibidez, Suminezen ere agertzen zen beti dago, eta hortaz hitz egingo dugu labur, nolabait, erabaki moralen inguruko hausnarketa bat. Eta azken honetan ere, jakina hori ere badagoela. Eta novelak kontatzen duna da Baki Kantor izeneko gazte baten historioa, 23 urte ditu, eta unibertsitatetik atera berritan da, berak ikasi du soinketa, gorpuzken hezkuntza edo litzatekena, eta unibertsitatea bukatu eta berehala hasi da lanean institutu batean. Eta justu Bigarren Mundu Gerra bitartean kokatuta dago historioa. Eta berak udan kokatzen da historia guztia, eta uda horretan, klasa bukatuta, bera ere arduratzen da jolastokiko arduraduna izatea. Udan zehar, ikasleak eta klaserik ez dutez nez, jolastokira juten dira jolastera softballean batez ere, mutilak, eta horren bere ardura da hori guztia ondo eramatea. Eta aldi berean, bere neska dena, Marzia izeneko bere neska udaleku batzuetara, Indian Hill izeneko udaleku batzuetara, pixka bat erreproduzitzen dutena indiarren bizimodua edo, gauzan modu nahiko naif batean agian, hori bakoitza juzgatuko du, baina eta orduan Marzia dago baita ere begirale bezala lanean, orduan banatuta daude eta gora hori da. Eta kontua da, urte horretan, Newarken gertatzen da, bakizue Roth Wing Newarkekoa da bera, eta bere novela batzuk ere hor kokatuak ditu. Eta orduan, han polio izurrite bat hasi da, eta novelaren hasieran oraindik ez da ailegatu bere barrutira, jolastokira eta bar, baina iristen da, eta hortik aurrera gertatzen dena kontatzen du historia. Nola iristen den polioa bere auzora, auzo judutarra da, auzo aberatsa, eta iristen da bukaeran, nolabait, izurritearen bukaeran iristen da, azkeneko auzoetako bada iristen judutar hau, eta behin iristen dela, hortik aurrera gertatzen dena kontatzen du historia. Hor, jakina, bukik baditu hainbat ardura, umekiko, zer egin, eskutsatzeko, ikutsatu ezkero ze protokolo eraman, eta bar. Eta hortikan gero, hori lehengo partean da, eta bigarren partean ikusiko duzuen nola bukik jungo den Indian Hillera, bere neskarekin egotera, eta hortik aurrerakoak, ez ditu kontatuko. Baina, 3 zatitan banatua dago novela, eta lehengo partea da, hau da, kontatzen duen, Newarkeko polio izurrite hori kontatzen duena, lehenengo partea da, eta hori da luzena, gero bigarren partea India Angelikoa, eta hirugarrena, gero beste, pixka bat ez de kontatuko zen, badago hor biraketa importante bat bukaeran, eta ez dudana kontatuko.